Hizkuntza euskara batuaren urteetan, duela 50 bat urte, abian jarri zenen euskara batuaren kontua, polemika handiak piztu ziren, oraindik ere erabat itzali ez direnak, ea zenbateraino bultzatu behar zen erdiguneko euskara hori, Gipuzkera lapurtera, eta kaltetuta ateratzen zirela iparraldekoa eta bizkaikoa eta nik uste dut azken finean urteak, niri berdin zait. Nik estandar bat nahi dut, ahalik eta honena, ez dut uste gaizki egin denik, eta egia da, ja 50 urte pasatuta, igual beste maila batera, nik eztabaida horiek bukatutzat emango nituzke, behingoz, eta esango nuke, eta orain guazen, daukagun apur hori, estandar apur hori, herriak bere ganatu duena, hori egia da, 50 urtean oso lorpen handiak izan ditugu, irakaskuntzan, argitaletxetan, kulturan oro har, komunikazioan zer esanik ez, horren behar bada beste maila batera pasa behar dugu, eta gutxieneko estandar hori lortu genuna duela 50 urte, orain, gorputza eman genion, orain arima eman behar diogu, eta arima segurazki emango diogu euskalkietatik. Euskara bizi-bizirik, bizindarra gorde duen leku horietatik, dela iparraldetik, dela Nafarroatik, dela Bizkaitik, dela Gipuzkoatik, dela edonondik, elikatu beharko dugu. Eta gogora ezagun baita ere euskara batuari eskatu zaizkiola berezkoak baino gehiago. Egin behar zitunak baino gehiago. Hain zuzen ere, euskara batua hizkuntza idatziaren estandarra izateko jaio zen. Baina euskararik egiten ez den tokietan ahozko estandarraren tokia ere hartu du. Eta orduan, orain nire iritzian egin behar duguna da, tokian elikatu euskalkiaren indar horrekin, euskara batu horrek tinteak, koloreak, ñabardurak argitzen. Hau bere tokien ari da, ura bere tokien ari da. Eta biak batzen direnerako estandar idatzi hori beharko dugu, baina elkar ulertuko dugu. Eta horrela, ez zaio egiten bat ere kalterik euskalkiari, aitzitik, indar ematen zaio, beste indar bat, azken finean, euskara batua egin zutenek ez bai zuten esan euskara batuak gainerakoak baztertu eta ezabatu behar zituenik. Ez, hau da gutxieneko bat daukaguna eta handik elikatu behar da euskalketatik osatu, elikatu, aberastu behar. Uste dut fase horretara igarra.